naiz baserrian animalien erdian. Bizi naiz baserrian animalien erdian. Bertxotan kontatuko dizuet mundu guztiak dakian, nola nagoen mendian, bizidunen hilogian. Jaikitzen naiz egunero, oilarrak jo eta gero. Jaikitzen naiz egunero, oilarrak jo eta gero. Lanetik eta lanera beti nola ninteke ainero, kalera aldegin edo sartuko naiz gerrillero. Lanez banago asea, ordaina ez da luzea. Lanez banago asea, ordaina ez da luzea. Mendigoietan egonagatik hause da nire leizea, emaidazu gura izea, gura dezadan aizea. Kalera noa ihesi neure gurdi eta guzi. Kalera noa ihesi neure gurdi eta guzi. Ez naiz mentura zan ere ongi biliko lenda bizi, baina ez minteke bizi baserrian bezain gaizki. Baserriko mendi, hilarteko urkamendi. Agur baserriko mendi, hilarteko urkamendi. Hiltzeko bada ere zugana berriro itzul banendi, mundua ez da bilogi edo nauzu ero handi.
Maritxu nora zoaz eder galantori. Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago Ardo txotxuria bilok edango dugu nahi degun guzia. Maritxu zure gana biltzen naizenian, poza sentitutzen dut nere barrenian. Bartolonik ere dut atsegin hartutzen, hurbila nuania. Ze gertatu da gure baserrietan? Ze egin da? Saldu egin dituzue, ez dituzue saldu? Gu saldu zahar bat egin genuen bakarrik. Kutxa zahar bat. Ikitoi, eman ginen, hemen zeona. Baina eske asko torri eta ikusi eta beti atakau, da beti bueltak abiltzen ziren. Baina horre utzi dieu, gehien nahi bentzet. Eman bai, eman egin ginen, handoa ingo mendikutei. Arazoa zein izaten da, jendeak ez duela jakiten dakaten baloria. Bai, gu beste tipo batea duko eta ongea, oain bezala jakin zamaren du, gehiago esengo egin dut traste horiei, nik uste. Hemen baserritan gauza asko bildu die, errealore bai askok, enbaz ontziok eta amantzak eta askok. Asko errealo bai. Eta bestelako kaso, kobrezko ontzi eta hola bertako ezagunek eta bertan bitu zituen nahi, eman ginen. Gauza asko emane. Guk Eugenio imandako aberz, behaiar laportu intzi behar. Aztiriko. Eta, bueno, herriaren ondare guztiak hor erakusketa batean eukitzeak horrek badu nolabaiteko beldurra ez dizue sortzen ez dian gehiago etorriko eske? Bai, oain gauza jende asko ikusiko ditut da ni pentsatzen da etorriko diela eske, baina ez diogu emango. Zuk emateko asmoi bai? Ez. Guke ni bizena izan artean, aldala bitzatez. Hori ez. Ikusten? Bai.